EDH 2019 urtean sortu egiten den kolektiboa da, ez dago hilda izenpean. Bere helburua bada, ba, estena autogestionatuak dituen behar guztiak asetzeko erreminteak sortu eta nolabait estena hori aurrera egiten laguntzea, ez? Bolondresez osaturiko kolektiboa da eta helburu horretan, pues, lanean dihardugun hainbat norbanako elkartu ginen, ba guzti hau aurrera eramateko. Mila meretzigarren urtean bada, ba, gaztetxe Iruñerrian, hainbat gaztetxe daude funtzionamenduan, haien artean Marabillas eta batez ere Errotxapeako gaztetxea, ez? Gaztetxe horrek asko lagundu egiten du estenari, batez ere Errotxapeako gaztetxeak, kontzertu handiak antolatu egiten dira bertan, sekulako espazioa bada kontzertuak antolatzeko, eta estenarentzako loraldi bat suposatu egiten du, ez? Gaztetxe horren aktibitateak. Gaztetxen kontrako darraldi bat suertatu egiten da eta gaztetxen desalojoak ematen hasten dira. Orduan, estena handia dugun hainbat, norbanako elkartu egiten gara, pues, gure ustetan, gaztetxeek estenari eman dioten guzti hori nolabait eskertzeko, ez, pues, zerbait egin behar dugulako. Eta gure ideia bada, gaztetxe hoien desaljoek ekarriko dituzten errepresialatuak laguntzeko badiru bilketa kanpaina bat egitea. Hortarako Euskal Herriko estena autogestionatu handiar duten talde ahalik eta gehienak kontaktatu egiten ditugu, haien materiala eskatu eta horrekin sekulako zozketa handi bat prestatu, ez? Boletoa gainera talde hoien sarearen bitartez Euskal Herrian zehar banatuz. Badirua diru hori lortzeko. Eta bide batez ere bai, kanpaina horri bukaera bat emateko, lehenengo EDH Fest jaialdia antolatzen dugu. Terrezala. Batzuk sortzen duen proiektu honen beharra ikusten dugu gehien bat Iruñerrian ez dagoelako espazirik non kontzertuak eman ez badira areto pribatuetan edo taberna txikietan eta gero musika taldeek ez daukatela entzaiatzeko lokalik. Orduan ideia da estena autogestionatu hau sustatzeko espazio bat sortzea areto kontzertutarako areto bat sortu eta gero entxegu salak egin. Eta hori, beti zeratzen gara gogorazten onatortzen den jende guztiari espazio seguru bat dela, denok disfrutatzeko espazioa dela, orduan errespetatzeko gai ez bazara favorezitzen etortzeko, denon gozamenerako espazio bat sortu nahi dugula. Jendeari deialdi bat egiten diogu, ez? Gure jaialdira etorri eta parte hartzera, eta honekin estena autogestionatua laguntzera eta aldi berean instituzioei deialdi bat zabaldu egiten diogu, ez? Esanez behar bat badagoela estena autogestionatuaren dako, Iruñak behar hori bete gabe daukala eta instituzioak horretan lanean jartzera animatzen ditugu. Azken finean uste dugu instituzioek horrelako beharrak asetuko balituzke eta honetan lan egingo balu, EDH bezalako kolektibo batek ez duela zentzurik, ez?